Kaixo denoi berriro, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur umeekin memoria lantzeko jolas batekin nator. Horretarako ere, nire etxeko txikienen laguntzarekin kontatuko dut gaur, eta jolas hontan sei zenbaki prestatu ditut. Zenbaki hauetako bakoitzari, erlazionatzen zaio edo asoziatzen zaio, kasu honetan, desplazatzeko mota bat. Desplazamendu mota bat. Orduan, beraiek, joan barko dira erlazionatzen zenbaki bakoitzarekin desplazatzeko modu bat. Ni banaka-banaka esplikatzen jungo naizena. Orduan, ikusiko ez duten bezala, gero, bideoan, hasieran, hirurok elkartu gera, eta esplikatu diet beraiei zertan datzan jolasa. Nik zuei orain esplikatzen dizueten bezala. Orduan, hasieran musikarik gabe, zenbaki bakoitzari dagokion desplazamendua esplikatuko diet. Bat zenbakia eta nola desplazatu beharko diren. Bi zenbakia eta nola desplazatu beharko diren. Hau egin ondoren, musika jartzen da. Nik erabaki dut musikarekin egitea. Orduan, musika dagoen bitartean, beraiek musikarekin desplazatzen ibiliko dira, edo dantzatzen, edo eserita, edo nahi dutena egiten. Baina, bueno, guk gonbidatuko digu mugitzera musikarekin batera. Musika gelditzen den bakoitzean, beraiek ere gelditu egin beharko dira, eta nere gana gerturatu. Eta nik zenbaki bat esango diet. Zenbakia esan, eta beraiek erlazionatu behar dute desplazatzeko modu hori. Nolakoa den, eta egin. Musika hasten denean berriro, zenbakia zaztu, eta dantza egitera. Bueno, espero dugu gustatzea, eta guazen zehaztera guaz. Jokua nola di joan esplikatu eta gero, hasiko gera ja zenbakiak memorizatzen, bai? Ikasi behar dugu zenbaki bakoitzarekin enolako mugimendua egin beharko dugu, bai? Zer modutan desplazatuko geran edo mugituko geran etxe guztitik. Vale. Bueno, hasiko gera, nik esango de zenbaki bat, eta beraiek zenbaki bakoitzarekin probatu egin beharko dute, bai? Desplazatzeko modua. Ba, hasiko gera, bat zenbakia da lurretik kroketa bat bezala desplazatu eta egin dazateko tu bata bestearekin. Venga, bat zenbakia eta probatuko dugu. Bale, ondo ez da? Bai. Venga, jarraituko dut. Bi zenbakiarekin? Bale, bi zenbakia izango da etxetik saltoka ibili. Zuek nahi dezuten saltoa. Saltoka, bigarren zenbakia nahi dezuten salto mota. Txikia, handia. Bale, bai, ondo goaz? Bat, kroketa. Bi? Saltoka. Eta orain goaz hirugarren zenbakiarekin. Hirugarren zenbakia, adi, izango da. Bakoitza mugitu beharko da etxetik, nahi duen animali bat imitatuz, baina itxaron. Aldi bakoitzean, niri esan behar diate ze animali izango diren. Bai? Ze animali? Txakurra. Txakurra? Katua. Katua. Mugitu hau. Eta nahi badezute zarataren bat egin edo soinuren bat egin edo bat egin. Katua eta txakurra ditugu gaur. Buztanarekin, oso ondo. Bale, oso ondo. Ondo goaz? Bale. Repasatuko ditugu? Bale. Venga, bat zenbakia? Kroketa. Kroketa, ez da? Bale. Bi zenbakia? Zertoka! Zertoka! Irugarren zenbakia? Txake, animalia bakoitzean. Tigre edo nahi dezuten animalia. Eta ze esan behar zait neri? Ze animali. Ze animali aukeratu dezuten. Bale, jarraituko dugu. Galdera bat. Galdera bat. Animalia alde errepikatu ez? Bai, alde errepikatu animalia. Bai, alde bakoitzean nahi dezuten animalia. Laugarren zenbakia? Hau ja komplikatzen doa, eh? Laugarren zenbakia izango da etxetik desplazatu, haitu, pauso handiak eginez. Jake pausua. Handiak eginez, berdin zaitan
behar dezute. Pausu handiak. Oso ondo. Reposatzen. Utziko diogu ere, mailiri erantzuten, bale? A ber, bat zenbakia maili? Kroketa. Kroketa, oso ondo. Bi zenbakia? Saltoka. Saltoka. Hirugarren zenbakia? Nahi dezuten animalia. Nahi dezuten animalia. Lau zenbakia? Zeintza nointxin dezutena? Pausu? Handiak. Pausu handiak. Lau zenbakia. Egingo dugu horreina musikarekin. Eta gero gehituko dizkiogu, ahal baldin badegu, gehiago. Bale? Bueno, ba orain, etxeetan, jakiteko. Musika jarriko dut, eta bereiek egongo dira musika erabiliz desplazatzen. Hemen dikan desplazatzen, dantzatzen nahi dutena. Musikarekin mugitzen. Eta nik, noizbeinka, gelditu egingo dut. Musika gelditzen detenean, beraiek gelditu, nere gana etorri, zehagian urruti daude, nere gana etorri, eta zenbaki bat esango diet. Eta zenbaki horri dagokion, mugimendua, desplazamendua egin beharko dute. Eta horrela denbora guztian. Lau zenbaki ditugu, eh? Bagoaz! Musika jarriko dut. Thank you.
Vale, etorri zin. Agin eixo roztuke lan berri. Eitxo, kontu zibili. Amendik, amendik beti. Baina kontu beti. Bat! Bat? Ondo! Vale.
Artistak, etorri honea. Segi hemen, momentutxo batean. Bueno, ba, hau izan da gaurko gure proposamena. Espero dugu ondo pasa izana gurekin, zuek ondo pasa dezuten? Bai, ez da? Bai, eta gero nahen. Errexo izan dira sei zenbakiak? Bai. Hori zuek etxe bakoitzean ikusi, guk gaur sei zenbakiak erreitugu prestatuta, baina agian zortzi ere memorizatzeko gai dira, edo agian laukin nahikoa dute, hori jun ikusten, eta pixkanaka hobetzen. Bueno, ba, eskerrik asko gurekin egoteagatik, animo eta mugitu etxean!